Zuhaitz magikoak. Duela urte asko Santurtziko basoan ipotx batzuk bizi ziren. Oso pozik bizi ziren beraien zuhaitzez inguratuta. Zuhaitzak oso zaharrak, handiak eta garrantzitsuak ziren beraientzat. Egun batean aizkolari batzuk agertu ziren basoan zuhaitzak mozteko intentzioz. Zer iruditzen zaizu zuhaitz hori mozten baldin badugu? Galdetu zuen Txominek. Momentu horretan ipotx bat handik pasatu zen eta azkar batean jarri zuen belarria. Biharkorako basoko zuhaitzea guztiak moztuta edukiko ditugu, esan zuen Patxik. Eta Link bere arreba Dutiri arazoa azaldu zion. Duti, basoko zuhaitz guztiak mozten ari dira, zerbait egin behar dugu, esan zuen Linkek. Link, goazen buruzagiaren gara gertatutakoa kontatzera, esan zuen Dutik. Link eta Duti Frigengana joan ziren korrikan. Frig, aizkolari batzuk basoa txikitzera etorri dira, esan zuen Dutik. Zeozer azkar egin behar dugu, ideia bat daukat, Proposatu zuen. Link, Duti eta Frigek Astiarengana abiatu ziren. Laguntza duf, aizkolari batzuk basoa txikitzera etorri dira, esan zuen Linkek. Utzi nire esku, konponbidea eta aurkituko dut, erantzun zion Dafek. Gauerdian Astia basora abiatu zen, edari magikoa zuhaitzetara botatzera. zer ari zara guri botatzen? Galdetu zuten Aritz eta Pinua. bihar goizaldean eskolari batzuk etorriko dira. Azaldu zien Astiak. Ez kezkatu, edari magiko honekin zuhaitz bat mozten saiatzen direnean zuhaitzak bihurtuko dira. Esan eta egin, aizkolariek enborra mozten hasi zirenean zuhaitzez bihurtu ziren. Handik aurrera inor ez zen ausartzen baso horretan zuhaitzik moztera. Esaten dute basoan norbait sartzen baldin bada zuhaitz bat mozteko intentzioz zuhaitz berri bat jaiotzen dela.